batzean, alako itzaldietan, jendeak aurkeztu egiten duenak zer egitean, ez? Eta niri esan zidaten, hobe azaltzea orokorrean fisikari batez egiten duen, ez? Nik ez duenik zire dodan, baizik eta orokorrean horien guztien atzean zer dagoen, ez? Hor fisikari batzuk dekoguz, Newton famatua, Lagrange, Sophie Germain, Einstein, Marie Curie, Louis Randall, Emmy Medal, Jocelyn Bell, Sheldon Cooper, hori ez, pelikoletako fisikari zara, ez? Tarduan, fizikarien ikasketa eremua, gutxi gora bera, aztertzen ditugun gauzak hemen aurkezten dira, ez? Materia, energia, espazio, denbora, eta beraien arteko erlazioak zen materia eta energia, baldintza batzuetan bata bestea bihurtzen da, ez? Tarduan, haien arteko erlazioak ere aztertu izan dugu. Fizikako atal nagusiak ondokoak dira, segurenez baten bat ahaztu egin dut, ezinezkoa detanak zerrendatzea, baina kosmologia da gutxi bera puntan dagoena, edo puntan dagoenetako bat, nire lagun teorikoa bestela azerretu dugu dira dinaz. Gero, erlatibitatea dago, oinarrizko partikulak, Huygens bosoi famatua, mekanika klasikoa, mekanika teorikoa, gauz aplikatuagoak, optika, zerragaratu mikroskopioak adibidez, elektromagnetismoa, gure etxeko elektrogailu guztiak hortik sortu zirenez, fisika nuklearra, mekanika kuantikoa, materialen fizikaz, garantolatzen da materia, mekanika estatistikoa, termodinamika, fluidomekanika, itsasoko datuak, meteorologia, eta barra, ez? Hori guztia hortxe daude sartuta. Eta nonbaitetik hasteko, materia, lehen aipatu ditugu zenbat gauza, ez? Esan dugu ikasketaren materia, energia, espazio eta denbora dira ikasketa gai nagusiak, eta gaizaren darretako lehenengoa materia zan, materiaz zer ikertu daiteke. Materian ikusten bali badago adibidez material batzuk, adibidez gatza, kristalak dira, nahiko kristal politak eta mikroskopio elektronikoan ikusita, ez? Eta hor, beste batzutan, adibidez uraren kasuan, solido izan daiteke, likidoa edo urrurruna, eta hemen adierazten dut, urrurruna hori ez da urrurruna. Odeia ikusten dozuenean, odeia ez da urrurruna. Urrurruna ez da ikusten. Odeia bada, urtantak edo izotz kristalak dira. Odeiaren gainean dagoen urrurruna. Eta horiek fase guztiak, solido, likido edo gasa, gure planetan batera ematen dira. Hainbat elementutan hori ez da gertatzen, ez? Hainbat molekulatan banatu. Lehen esan dugun bezala, kristalak ordenatuak izan daitezke, baina materia, hainbat kasutan, materia solidoa izan arren, ez da hori kristalinoan jarrita, ez? Dagoan adibidez, egurraren kasuan, egurra solidoa da, baina ez dira kristal antolatuak horren barruan. Plasma ere badugu, halako tximista baten barruan, atomoak edo ionizatuak daude. Alde batetik daude elektroiak, beste zatiak, eta hor korronteak garraiatzen dira hortik, ez? Horren hori plasma dira, beste motatako gaia. Energia. Gu ez daukago energia positiborik, ez energia negatiborik, ez? Guretzat energia dira eta ez gara sartzen ez da behar horretan, ez? Orduan gure ikerkuntza esparruan sartzen dira energiaren iturri guztiak, adibidez teknikan energiak erabiltzen ditugu, baina gu berez teknikan erabiltzen ditugunak dira energiaren diferentziak, leku batetik bestera zela garraiatzen dugun energia, ez?
Fizika teorikoan ordez, dekuguna da, energiaren esparru bat, eta hor molekulak edo atomoak edo partikulak edo dena delakoa zera pasatzen da lehen batetik bestera, ez? Eta guretzat interesgarria da, teknikaren aldetik energi iturriak sortzea, gero erabiltzen dugulako ligunak izartean, zentral nuklearretan adibidez, edo beste matatako zentraletan, energiaren fluxuak oso importanteak dira, energiaren fluxuak erabiltzen ditu garraiatzeko informazioa adibidez, eta horren moduko adibide polita argiaren bidezko energia fluxu hori daukagu hor, laserra erabiltzen da informazioa garraiatzeko leku batetik bestera, oso galera zurekin. Energia berriztagarriak, honetan daude oinarrituta, eremu elektromagnetiko bidez, argi bidez datorkigun, eguzkitik datorkigun energia panel fotovoltaikoetan korrontea bihurtzen da eta hori gero aprobetxatzen da etxeetan, edo beste motatako energia kuriosoagoak, adibidez berosorra. Berosorra oso bero kuriosoa da, normalean ez dugu igertzen, baina egon badago horrez. Zuek zutan lapiko bat jartzen baldin baduzu eta lapiko horren barruan izotza jartzen baduzu, lapiko horretan beroa aplikatzen baldin baduzu, hori denboran zehar temperatura gorantzaileago da, harik eta izotza ura bihurtzen dan bitartean. Orduan, ura bihurtzen dan bitartean temperatura ez da igotzen. Bero osoa inbertitzen duzue, kristala likido bihurtzeko, izotza ura bihurtzeko. Gero, izotza desagertu danean, orduan, aplikatzen duzuenean, jarratzen bat baduzu, bero aplikatzen, temperatura gorantzaileago du berriro. Harik eta ura lurruntzen den bitartean, orduan, momentu horretan, inbertitzen duzuen energia guztia, molekulak likidotik eskatzeko gasa bihurtzeko erabiltzen. Orduan, fase transizioetan, solidotik likidora, likidotik gasera, fase transizioetan bero inbertitu behar duzuen. Baina bero hori ez duzuen temperatura eta igertzen, bakarrik igertzen da fase transizioetan. Hori oso importantea da, begiratzen baldin badugu, gure etako itxaso osaren gainean, hor berosorraren fluxua dago. Batzuetan itxasoak ura lurrundu egiten du, ozeanotan ura lurrundu egiten da. Ura lurruntzen danean, itxasoko temperatura jaitsi egiten da. Eta eguratzak bero hori irabazi egiten du, zergatik irabazten du, zer urrurruna lortzen du, urrurrun hori kondentzatzen danean beste toki batean, urrurrun hori eskatu egiten da molekuletatik eta pasatzen da airera. Orduan hor, energiaren transferentzia ederra dago. Espazio eta denbora ere izan dira lehen aipatuak ez. Nola maikinen dagoeneko, masa dagoen toki batean, espazioa deformatu egiten dela. Badakigu denbora, behatzaile guztientzako ez dela berdina, ez? Orduan, hori garen mendean edo, jakin genuen zergatik, zer arte ez ginen kapazak hori deskubritzeko. Ez ginen kapazak denbora behar dan bezala, edo behar dan bezain ondo neurtzeko, behar dan bezain modu doian neurtzeko. Gaur egun adibidez, poltsikoko telefonotan erabiltzen dituzu GPS-etan, hor beharrezkoa da denboraren aldakuntza hori erabiltzea. Aldakuntza hori iturri bitik dator. Lehenengo iturri izango litzateke lurraren eremu gravitatoriotik, lurraren eremu gravitatorio aldakorra denez, gure gainazaretik sateliteak dauden tokitara, orduan urrunen dauden satelitek aginago nertzen dute denbora, ez? Eta gero sateliteak gugandik abiadura batekin egitzen dira, ez? Orduan hor beste fenomeno bat daukagu, GPS-eko orbitan
hori biak kontutan hartu behar dira, eta hori biak kontutan hartuta GPS-etik datorkigun denbora zuzendu egin behar da, eta horri esker neurtzen dute posizioa GPS-ek. Orduan, fizikari batek horren moduko gauzak irakurtzen ditu, eta horren moduko gauzak irakurtzen behar izaten ditu, hori bigarren mailako liburu bat dator, mekanika klasikoko liburua, fluiden mekanika, eguratzeko irradiazioa, elektromagnetismoa, mekanika kuantikoa, termodinamika estadistikoa, dira gutxi gora berago, irakurtzen ditugu liburua, eta batek galdetu dezakela, zergatik hainbeste matematika. Asunto da fizika sistema komplexuak ikasten dituela, aztertzen dituela. Baina sistema komplexu horiek ezin dira danak dauden bezala ikertu. Orduan normalean elementu simple bidez adierazten dira. Egiten duguna da zati txikiak zatitu eta hori geratzen ditu. Orduan elementu horien portaera eta elementu horien arteko elkartrukeak ere aztertu behar dira. Eta hori guztiak elementu bakoitzaren portaera eta elementuen arteko elkartrukeak lege matematiko bidez adierazten dira. Lege matematikoek ematen digute aukera kalkulatzeko zein den elementu bien arteko masaren fluxua, energiaren fluxua, momentu lineararen fluxua, eta barretan. Orduan, gertaerak fizikaren potentzia da gertaeren buruzko iragarpenak egiteko kapazitatea dela. Iragarri egiten dugu eguneria, iragarri egiten dugu ez dakiz zer, iragarri egiten dugu Higgsen bosoia existitzen bada, eta orain arte inork ez duen ikusi. Gero pasatu behar dute, hori urte, ariketa deskubritu arte hori ez. Orduan, iragarpen horiek kuantitatiboak izaten dute. Eta kuantitatiboak ez badira, ez dute balio. Baina horretarako behaketak ere kuantitatiboak izan behar dira, eta aldaratu egin behar ditugu behaketak eta iragarpenak modu kuantitatiboan. Orduan, hainbeste simplifikazio egiten dira, ze batzutan guk ere, gure barreak ere egiten ditugu ez. Eta barre hori adibidez, liburunen izenburuen agertzen dira. Fizikari batek errez esan dezake, considere spherical camp, hau da, behin esferiko bat aztertuko genuke, adibidez, kalkulatzeko zein den temperaturaren edo energiaren fluxua, kanpoan haize hotza egiten duenean, eta haizearen abiaduraren arabera eta hau eta beste. Orduan, hori dana ezin dugunez zehaztu oso modu konkretuan, orduan egin duzuna da izan beri esferiko eiteko behin bat, esfera izango bat izan gertatzen dugu ez. Fizikarien eguneroko lana, batzuek mikroskopia elektronikoa garatu zuten, eta mikroskopia elektronikoaren bidez horrela ikusten dira landareen polenak. Eta hor, pikometroetara ere iristen gara, eta daukagu mikroskopia elektroniko bidez ateratako arrazi bat. Eta gura edo nire garpena, honen moduko ordenagailuak erabiltzen ari dira, orain. Honek, ordenagailuaren dauka 150.000 kor, zer deitzen da kor, zuen etxeko ordenagailuetan portatil batean egon daiteke 2 kor, gehienez lau, oso arraro izan ditzateke zuen etxean 8 kore izan dira. Hemen erabiltzen diren koreak dira 150.000. Eta disko zurrunean, hauek gordetzen dituzte 16 petabait. Zuek etxean terabait bat, agian 2 terabaitak kasuen, hemen daukate 16 petabait. Satelite bidezko datuak, adibidez, hau nahiko satelite berria da, satelitea daude lurraren inguruan, eta satelite hau, Europearen agentziako satelite batek neurtzen du haizearen abiadura altuera desberdinetan munduko tokirenetan. Hauek dira horiek ateratzen
dituen datuak, altuera desberdinetan, latitude desberdinetan orbita bakoitzean. Honen bidez, kalkulatu daiteke, hau da, bigarren belaunaldiko Meteosat Second Generation, MSG, eta honen bidez, neurtu daiteke itsasoko temperatura espaziotik. Edo, neurtu daiteke klorofinaren konzentrazioa itsasoaren gainezanean. Aldaketa klimatikoa, ozeanoaren maila. Ozeanoaren mailan oso gauza kuriosoa gertatzen da. Izaten baldin badizuet Groenlandia autu egingo dara, zuen zer pentsatzen duzu gertatuko dela Groenlandian izoztuta dagoen unerekin. Holandana sakabanak egingo da doraren gainean. Ez, Groenlandiako ura urtzen baldin bada, Groenlandiako izotza urtzen baldin bada, orduan Groenlandiako izotza ez da Groenlandian gainean egongo, eta horko masak ez du erakarriko inguruko ura. Orduan Groenlandiaren inguruan, itsasoko uraren maila txikitu egingo da, eta beste hainbat tokitan handitu egingo da. Horrelako gauza arraroak gertatzen dira, eta fisikak usten digu hau azaltzen. Eta hori neurtzeko ere baditugu sateliteak, eta satelite batzuek, adibidez hauek, radar bidez neurtzen zuten itsasoko maila, ozeanotako maila, eta hemen dauzkagu neurketa horiek, baina aldaketa klimatikoaren kasuan interesgarria da baita jakitea zenbat izotza dagoen gure planeta honetan. Eta zenbat izotza dagoen jakitea oso zaila da, izotza oso leku neurtzeko oso leku ezegokietan dago, ez Antarktidara joatea oso garestia da eta oso zaila eta konplikatua ez. Horretarako ere baditugu sateliteak, ez? Hauek oso sateliten bikote polita da. Hauek ez dut uste egin artean musuka bakteriak elkartu jatzen dizkieten ez. Orduan, kasu honetan satelite bat atzetik doa eta beste bat aurretik. Hauek binaka doa, hau deitzen da Grace. Orduan, satelite honek neurtzen du zein den bestearen bien arteko distantzia. Radar baten bidez honek neurtzen du bestearen distantzia. Orduan, emagun hemen mendi bat dagoela eta hemen dator sateliten bikotea, bale? Mendira hurbiltzen garenean hau azeleratu egiten da. Eta bien arteko distantzia handitu egiten da. Eta garen distantzia hau atzeko azeleratu egiten da, aurrekoa frenatu egiten da. Menditik urruntzen garenean, ez da informazio horretatik kapazak dira jakiteko zein den polotan daukagun izotza eta ari neurtzea oso zaila da. Eta uste daukazue grafika baten bidez zein den Antarktidaren gaineko polotan dagoen izotzaren kantitatea. Partikulen arteko talkak, hemen dauzkazue CERNek dituen tunelak, eta hor partikulak azeleratu egiten ditu, eta partikulariek talka egiten dituzte, eta talkaretan beste partikula berriak sortzen dira. Horretarako, hau da, Ginebra azpian dagoen tunel zirkularra, nahiko tunel erraldea. Bidai espazialak, hau da, Voyager izeneko zunda, jautizanean, energia pilo bat behar da lurraren orbitatik ateratzeko. Energia kopuru erraldoia behar da eguzkiaren orbitatik atera ahal izateko. Ez dago koeterik, mundu honetan ezin dugu fabrikatu koete bat bidaltzeko espaziotik gure eguzki sistematik kanpora bidaltzeko espada beste planeten laguntzaz baliatzen bagara. Orduan zer egin zuten hau diseina sortu zutenek, esan zuten, gu iritsiko gara Jupiterren ingurura. Orduan, txintxilikatuko gara Jupiterren ingurutik, toki eta modu egokian, eta Jupiterrek eramango gaitu eta azeleratuko gaitu. Orduan, Jupiterrekin pasatu,
eta Jupiterrek azeleratu zuen zunda. Gero, kalkulatu zuten hori Saturnotik gertu pasatzeko. Saturnotik gertu pasatu ziren eta Saturnoren orbitatik gertu pasatu eta Saturnoak abaia moduan hartu zuen eta azeleratu abako saski batean egongo balik bezala, era berean Urano eta era berean Neptuno. Eta modu horretan azeleratu zuten zunda eta eguzki sistematik ateratzeko kapazak izan ziren. Medikuntzan zer esanik ez, izpiak eta horien bidez izan ginen lehenengo aldiz kapazak ikusteko zer zegoen ezur baten tokian adibidez, ia ezur bat aportuta zegoen ara ez, eta gero, 20. mendean zehar tomografia ere garratu zen, eta tomografia bidez kapazakara ez bakarrik ikusteko ia ezur aportuta dagoen ara ez, baizik eta zer dagoen adibidez hor buruaren barruan ez. Eta batzutan izpien bidez egiten da hori, eta beste batzutan erresonatzia magnetikoren bidez, kasu honetan bezala ez. Kasu honetan bezala, ekografiak, umeak eta eguzteko zelan dauden umeak asten eta barren ekografiak holan garatu dira. Radioterapia, minbizia baldin badaukazu, radioterapia aukera da ez. Teknologia berriak, ez dakik gogoratzen duzuen ni bai, nahiko zaharrak ezelako, nire amamak alako irratia nordia zeukan etxean ez. Eta irratia horiek barruan lanparak zituzten ez. Baten batek ezagutuko zituen horiek aspaldiko horiek ez. Gero transistorea asmatu zuten, eta transistorea asmatu zutenean erradio ikaragarriak bihurtu ziren erradio txikiak. Eta hori honi esker lortu zen. Eta transistore batzuk elkartu ziren zirkuitu integratu batean, hemen moduko berrogei mila sartu zituzten erako zirkuitotan eta horren bidez sortu zituzten ordenagailuak. Lehen telebistak mota honetakoak ziren, baina pantaiak hobetu dira eta gaur egun gure telebistak oso txikiak, energia gutxi kontsumitzen dute eta oso ondo ikusten dira. Datuak metatzeko material magnetikoak hauek ziren lehendabiziko zintak informazioa metatzeko bertan. Lehenengo ordenagailuek holan metatzen zuten informazioa. Hau adibidez, duela 21 urteko 1,5 megabaiteko zinta bat da. Gaur egun, honen moduko disko batek 500 gigabait, 1000 gigabait inguru metatzen du inolako problemari gabe. Egoera soniko diskoak, hori ez daukagu pieza mugikorrik, dara metatzen da zirkuitu integratuetan. Argiatzetan, lehen argia mugu honetakoa izaten zen, eta eraginkortasun ikaragarria lortu dugu LED argia sortu danean. Mikrobietako labea hori danak teknologia berrien dira zuen etxetan ikusten dituzuen. Gauza arguntan dira. Horien atzean beti egon dira fizikako garapen ikaragarriak. Beste bat esparrutan ere fizikariak badabiltza danean, finantzak, metodo zenbakikoak aplikatzen dituzte, arriskuen kudeaketa, datuen tratamendua, big data, data analytics, arazoz barrotan, irakaskuntzan, ertanietan, universitatean eta barretan. Fizikarien dena beraz, lana egin behar da, lan asko egin behar da. Oso bokazionala da, bestela ez da bururik, baina oso divertigarria ere bai, zer nintzen beti divertitu nazpile bat eginez. Esparru askotara iristen gara, eskala txikietatik, atomoen osagaietatik oso eskalatiketara, anaztietara. Fizikaren lan aplikatzen da ingurumenean, osasunan, teknologian, neurketa egintzan,